Ta noz izan zen? Gerra hasieran. Hasieran, baina eguna ez dakizue? Ez dakizue zein zan bere bataioia? Nun hil zen? Ziurrenago, nik uste Gipuzko aldean izan zala. Baina nun? Euskalo, hasiera batean intxortan, gero Elgetan edota Elgoibarren. Seguramente nonon egongo da lurperatuta. Edo agian txarrago ondiok, bomba batek txikituko zuen. Nork daki, inoiz estosku esan argita garbi nola bilatu. Etxean etzan frentean desagertutako anaiaz, koñatuaz edo osabaz hitz egiten. Hildakoaren aita, lehenengo espetxean, eta ondoren atzerrian derrigortuta egona zen, eta etzan gertatutakoa aipatzen. Arduragaitik batzutan, eta astea hobezalakoan bestetan. Gerra batek gure barnean izendauan orbana hainda sakona, inok ez dagoela horretaz hitz egin gure izaten. Baina halako baten ezelango arrazoi berezirik gabe misterioa argitaratzea erabagin eban. Zerbaitek bultzatu baninduan lez. Handi gutxira, Arantzadi elkarteak gudari batzuen gorpuzkiak desobiratuko zituela entzun neban irratian. Bertaratzeko beharra sentitu neban. Ta Sabino Arana fundazioaren burudan Juan Mari Atutxari laguntzeko eskatu neutzan. Batzuk, esan arren, gure gudariak ez dira inoz astuak izan. Eta joan ginen, mendi magal aldapatzua da, 2 kilometrotakua, urkaregi gainean, pinudi baten erdien. Arantzadi taldekoak zulatzen hasten dira. Bertan, laugorpu dagozala dinoskue, eta ingurukoek dinoenez auzokide batek lurperatuak. Ezaugarriei erreparatuta, korpu bat 20 urtez azpiko gazte batena dela dakite. Bertan inoanez, hain Atutxa San Migueleko gatazkan hil zan. Une batez, 2 zenbaki moduan ezagututako gorpua datorkitko gora. Bera izan leiteke? Arantzadirekin harremanetan jarri, eta nire aitagin arrebari DNA frogak egiteko proposatu neutzen. Inoiz ezagutu ez eban bere anaia etezan jakiteko. Arantzadikoek itxaropen handirik ez izateko eskatu dauzte. Baina berdin da, amaitu arte joan behar dugu. Alan da bai presa daukagu, nire aitagin arrebak minbizia dauka, eta sendiarentzat edo zein sendirentzat egia jakitea garrantzitsua da. Urtebete geroago Pako Etxebarriaren mezu bat jasoneban. Bai, deneak gorpuetako bat Sabin Atutxarena dala baiestuten da. Zein, 2 zenbakiduna. Batzuetan errealitatea gogorra da. Nire aitaxeak, aitagin arrebak ezeban horren barri izan. Zoritzarrez, denearen emuitzak heldu aurretik hil zan. Guztiek buruan graziasko tiro bat eukiela be, ez dau jakingo. Behar bada burrukan jasotakoa, edo errematatuak izan ziren, behar bada arerioek ejekutatuta, nok daki, erantzunik gabeko itaunak. Alabai. Hori gero begizia ikusteko, gero itxostien bertan. Bertan. Han menditxik etorri zena, eriuta, iridu zen. Altzan moruen, gure etxien ostera bat zema, 80 metro, 20 metro. Geuko ikusi genduen, ez izamen etorri, Bernan zegoen zertuta. Gazte izan, da 18 urte ez da izango zen. Gazte izan, nore? Kapitanak ez zion, no. Que dé la vuelta. Buelta emazamen, de bertan hitzamen. Badakite, arriskua daukola frentea jutiak. Badakite, euretariko batzuk hilgo dirala. Futbolien itxegin duen kalaberiak.
Kalavera mendia esaten diote. En 14 años hemos recuperado 6.500 esqueletos en más de 350 fosas. Gitxi kontatzen zan, Lau hil zian, eta beste lau justu-justuan alde izabet. Nuestro trabajo consiste en devolverlos a su casa. Joan zian, Eusko Gudaria dinonez, Euskadi askatzeko. Mila 1926ko irailean, Errepublikaren aurkako altxamenduak gertatuta hileterdi geroago, Nafarroa eta Araba erreboltarien esku zeuden. Izan ere, matxinoek Gipuzkoara iristeko aste gutxi batzuk besterik ez zituzten behar izan. Ibilbide horretan, heriotza eta odol arrasto luzea utzi zuten. Armada erreboltariak bidasoan zehar azkar aurrera egin zuen, eta ondorioz, uztailaren 22an, Gipuzkoaren aurkako erasoaldia hasi zen. Egun horretan baita ere, armada fasistak Euskadin abian jarriko zuen gerra teknika bihozgabearen biktima izan zen Otxandio. Biztanleria bombardatu zuten. Irailaren bukaeran, matxino militarrek oso aurrerapena handia burututa zeukaten, izan ere Donostia hartuta gero, Donostia hartu zuten irailak 13an, astebete bat egon zen frontea gelditu xamar, baina 20tik aurrerapen nahiko handia egin zuten Gipuzkoan barna. Eta bukaeran, irailaren bukaeran militarki nolabait esateko Gipuzkoa osoa bi eskualde kenduta eskutan zeukaten. Eibar aldekoa eta Elgeta aldekoa. Irailaren 18an, Bizkaia berehala hartuko zuela uste zuen Mola generalak. Egun horretan, biztanleria beldurtzeko helburuarekin, hegazkin fasistek milaka horri bota zituzten Bilbon. Idazkian, irailaren 25an hiria bombardatzeko asmoa zuela iragartzen zuen Molak. Ordurako, herritarrek ongi baino beto ezagutzen zituzten etsaiaren errepresio teknika krudelak. Bien bitartean, Gipuzkoako biztanleak erreboltariek egindako aurrerapenaz eta egoeraren larritasunaz jabetuta, Frantziara ihes egiten hasi ziren. Baina irailaren 6an, Irun erori eta muga itxi zen. Horrekin batera, Europara ihes egiteko aukera galdu zuten. Hortaz, buelta erdi eman eta Bizkaira zuzendu ziren. Irailaren erdialdera, gerrako lehen erbesteratze masiboa abian zegoen. Iesaldian, Deba ibaiaren arrora iritsi ziren herritarrak. Horietako asko, Urkaregi gainetik pasa ziren Bizkaira. Errepublikaren eskuetan zegoen azken euskal lurraldera. Jende asko, pasatzen zen, da gero esaten zen, dana hiltze zabela, arrapatzen daben dana hile egiten dabela, eta, gizonezkuek, sasoikuek, sasoi honenekuek, nire gizon zana ere, nire gizona ere, hor junzen, iesi, trote, danak. Karruen kotxie, zegoena kotxie egin, altzabenak astuak, bai danak kargautak, familizo zuek. Kamino bete, ez nire prozesio eletxe, kamino bete jutezi. Gizonezkoa danak juten aurrera, kamioietan, eta handrak eta gumiak geltzu ziren Ibarren asko, gizonik gabe, zate gizonezkoa danak alde inzaben da. 21an, irailaren 21an, heltzen dira, soldadu frankistak heltzen dira Elgoibarrera. Eta Elgoibarreko jende asko etortzen da Markinara. Hori 21an gertatzen da, hau da, Markina inguruko mendietara, irailaren 21an heltzen dira, hain zuzen ere, San Miguel ingurura eta Etxebarri ingurura eta hor. Eta hor, heltzen diren momentuan, da, irailaren 22an, 23an, 24an, 100 soldadu, gudari, miliziano etortzen dira. Hau da, esango genuke Markina eta inguruak orduan sartzen direla benetan gerra zibilean. Egun batetik bestera, Markina, bai, milizianoak eta ibili dira hor aste batzuetan, baina etzen agertzen nolan soldadu eta askorik. Baina 21etik aurrera, 100 soldadu etorriko dira Markinara eta Markina plaza militar bihurtuko da.
Zierramendi dago hain zuzen ere Morkaiku parian, eta da Elgoibar eta Markina arteko muga bezala, egiten dago. Eta hor geratu zen frentia, Zierramendi Urkarri hor parian. Gipuzkoa guztitik antzikoan zen fasistak, reketiak eta falangistak eta honek, eta asko itxitik ona Elgoibarrera heldu zian, eta Elgoibarren gorutza zizianean, hor Urkarri parian geratu zian, eta ezin izan zabenin Kalamu alderutz. Eta hor izan zan ja frentia 6 hilabete geratu zen tokisa. Miliziano eta gudariak frontean etsaiari eusten saiatzen ziren bitartean, irailaren 11an, Manuel de Irujo, Eusko Alderdi Jeltzaleko kideak, Errepublikaren ministro kargua hartu zuen. Egun batzuk geroago berriz, Jose Antonio Agirre, EAJko kide esanguratsuak, Madrilera bidaiatu zuen, Largo Caballero presidentearekin Euskadirako autonomia estatutua negoziatzeko asmoz. Asmoak egi bihurtu ziren, eta azkenik, urriaren 7an, Euskadiko lehen gobernua eratu eta Jose Antonio Agirre lehendakari izendatu zuten. Erreboltarizak Donostian, 10 egun barik, 15 egunean Bilbo hartzeko, eta Gipuzkoa 10 egunean, beste 10 egunetan Bilboraino heldu, eta handik aurrerakoa beste inbeste denpora. Mirari bat izango dana, zeholan edolan esateko da, Elgoibar inguruan eta hor gertauko dana. Eta ez da besterik, armak lortzen da bezanean, Errepublikaren aldeko miliziano gudari eta barrak, gauza izango dirala, frankistari, esperientzi militarra daukienak Afrikan eta beste leku batzutan gerra inostian, horreri aurre itxeko izango dirala gauza, 17, 18, 22 urteko mutil gazte batzuk, hor, mendi line horretan, eta hori da harritzekoa. Feliz bera umia zanean, batzuk berak ikusitxakua dira, eta beste batzuk gaztetan ziar, inguruko jendiak eta komentatzen zaban, hor bazagoela jendia enterratuta, ez? Soldaduak eta horrela. Eta Zierramendik kasuan, beti Zierramendik gainaldian hankurutxetxo bazagoan, eta urtero beti agertzen zehoze. Edo lora sorta bat, edo baita, orduan, jendiak gutxi gora bera, basakixan horri inguruan bazagoela zerbait. Zanean, zepa azan dago Zierramenditxean. Gente asko dago, basimo, nera itxari urtero tortzaia. Izen behar dabe, hildakuak eta haren familiziako izan behar dabe, nire ez da gizein edia, nire bilurtetxen ez zatia. Baina ez da bizondo. Horrek euro jarri zaren kurutze bat, da kurutzean buelta eitzen dabe jaialezia. Baina ez da oso lurpertuta da beste leku baten. Da horre esazek gure izan, guazen hori izatera, hori izanen biakako horreri. Hoien bila joan ginen nahi zuzen ere. Berez, Victorian Agotek esan zigulako, ja aldez horretik abizatu zigulako, bere basoan, lau lekuetan bentza bera bazekiela, soldado batzuk, hilik zeuden soldado batzuk lurperatu behar izan zituela bere aitak. Bai. Nire aitak beti, eta nirean ibiltzen izango eta bera. Urtien puruz, 76 urtera, lurra aldakuntzak, lurra ez da mobidu, baina aldakuntzak, zazixak, botak, larrak, pinuak. Oso ondo zekien, nun zeuden, eta zenba persona zeuden toki bakoitzean. Zure lurrien esaten badin badizue, hemen enterrauen duzen zure aitak, ez ez haiztuko, han ibiltzen zea eta. En esa ladera, que es muy pronunciada, con bosque de pinos, lo que había es un pequeño aterrazamiento minúsculo, lo cual permitía comprender que había una alteración del terreno. Bueno, ese terreno, cuando empezamos el sondeo, vimos que estaba muy flojo, muy fácil de excavar, es decir, que había sido removido, y enseguida, casi se pueden decir a centímetros, aparecieron los primeros huesos. Lau eskeleto daude, lau personaren eskeletoak, bi hemen daude, alde hontan, eta beste bi buru hor dozkazue. Kasu honetan bi tabi zeuden, bi buru alde batera eta beste bi bestera, kontran jarriak. Los 4 están enterrados boca arriba, en paralelo, uno y el otro.
Tenían pues una serie de objetos personales, con alguna frecuencia suelen aparecer elementos que son de la propia indumentaria o de la ropa. En algunos lugares hemos encontrado las hebillas de cinturón de los gudaris, que tenían el escudo ya entonces del gobierno vasco. Y bueno, esto también nos llevaría a entender por qué murieron. Murieron por una causa que era justa en aquel tiempo. Laurak oso gaztea dira, gure dokumentuetan ikusten zan bezala lauak gazteak izan zuten, eta betetzen da, 19-25 urte bitartekoak izango dira segurazki. Y ese cráneo está desplazado. Ese cráneo en realidad tiene que venirse hacia aquí. Hasta la mandíbula. Donde está la mandíbula, aproximadamente aquí, por la razón que sea. Pues ese agujero que hay ahí es un tiro. Lauek zeukaten tiro bat buruan, zaila da interpretatzea nondik sartua, nondik kanporatua, zuloak eraldatuta daudelako. Euskadiren iraganak eta geroak bat egin zuten Zirardamendin, altxamendu faxistak gertatu eta aste bi geroago. Izan ere, uztaila amaieran, EAJak voluntario bezala izena emateko deia luzatu zien partiduaren jarraitzaileei. Ehunka gazteek izena eman zuen jeltzalek Bizkaia osoan jarritako maietan. Lehen voluntarioak Bilbo, Begoña, Abando, Portugalete, Santurtzi, Barakaldo, Meatzaldea, Getxo, Leioa, Erandio eta Mungiako gazteak ziren besteak beste. En Begoña, 36 gudaris salimos voluntarios. El Bizkaiburu Batzar decía que no convenía salir los 36 en una compañía, porque si había un desastre, como en parte lo hubo, pues iba a ser mucho peor para un pueblo solo. Eusko Alderdi Jeltzalearen voluntarioen lehen batalioiari Aranagoiri bat izena jarri zioten, eta 4 konpainiaz osatuta zegoen. Garaizabal, Kortabarria, Etxebarria eta Zubiaur konpainiak. El batallón Sabina era el número 1, el primero que se formó como batallón el día 24 de septiembre del año 36, era Garayzábal, Kortabarria, Etxebarria y Zubiaur. Chicos que días antes habían muerto en Gipuzkoa. Matxino militarrek, frankistak nolabait esateko, haiek bai, prestatuta zeukaten altzaldia eta gerra. Eta biztan gelditu zen, oso nabarmen gelditu zen egoera oso desarokatua zegoela, batzuen eta besten artean, hain zuzen ere, matxino militarrek guztietako arma mota zituztelako, eta beste aldetikan hegazkineria eta artillerian aldetikan indar askoz gehiago zeukatelako. Eta bestek alderantziz artilleria eskasa, hegazkineria bat ere, eta hasieran erabili zuten barku bat, baina itsasoan ere frankistak nagusitu ziren lehenbiziko unetik. Erresuma Batuak eta Frantziak, baina batez be Erresuma Batuak nahi ez ebana inondik inola zan, Espainian gerran bat sortzia. Edo nahi ez ebana zan inondik inola zan, Espainian ezkerreko indar batzuk agintzian egotia. Armak horreitzik, errepublikak ez zeukan errez erosterik. Ez zeuen inor saltzeutzanik, saltzeko prest. Alderdi, sindikatu eta abar guztiak eratu zituen bakoitzak bere batzordi armak erosteko, eta juntzian, armak egoazan lekura, eta juntzian lekurik harrigarrizenetara. El 12 de agosto de 1936 se organiza la Junta de Defensa de Vizcaya bajo la égida del gobernador civil José Echevarría Novoa. Para ese momento ya existía una comisión de compra de armamento vasca formada por los 2 diputados del PNV, Telesforo Monzón y Rafael Picabea, que se encargaba de la compra de armamento en el extranjero. Entre el 29 de agosto de 1936 y el 1 de octubre de ese mismo año se posibilita la llegada al norte de 5 barcos con armamento que son fletados por esta comisión de armamento vasca encargada de traer a Vizcaya pues, las armas que no existían en el comienzo de la Guerra Civil. Y el siguiente barco ya, que es realmente el que nos importa porque es el que se posibilita que gracias a él las columnas navarras puedan detenerse en los límites de Vizcaya, es el Azteca.
El Ateca tiene un cargamento, está fletado en Polonia, tiene un cargamento de 19.000 fusiles polacos, WZ-29, hechos tanto en el arsenal de Radom como en el de Warzawa, y también lleva a bordo una cantidad de ametralladoras que son, creo, 300 ametralladoras Browning Automatic Rifle, BAR, hechas en Polonia, y pólvora y granadas de mano en cantidad suficiente como para sostener el frente que cubrían tanto asturianos, santanderinos y vascos. Arma iritsi berriak Garellanoko kuartelean jaso zituzten voluntario gazteek Estepan Urkiaga Lauaxetaren eskutik. Era horretara, gerrak Euskadin zeraman ibilbidea errotik aldatuko zuen itzulerarik gabeko bideari hasiera eman zioten. Gureak ez dira milizianoak, gureak gudariak dira, Eusko Gudarostearen gudariak. Sentimenduak, emozioak eta idealak nagusi ziren, aberriarekiko konpromisoa guztiaren gainetik jarri zuten, gazteaien bihotzetan. Gudari hoien didarra, baidala didar zolija. Aberri baten saminez, urduri dabil herrija. El día 24 salimos al frente, desde el patronato de Begoña. Nos lanzó una arenga Juanito Ojero Guerra, que era presidente del Bizkaiburu Batzar. Y el sacerdote dijo estas palabras: algunos de vosotros mañana no viviréis. Egoera da, pentsa daitekenik okerrena. Alde batien daoz, jagideenak Afrikan, militar profesionalak, eta militar profesionalak ez izan arren, milizia falangista, milizia erreketiak, zelan edo alako prestakuntza militarra dutenak, eta ganera, prestakuntza militarra osu espada be, prestakuntza moral gerrarakua sortuta daukienak, da bestetik, hile lehenago, ondinoko, askok eta askok eskuen artean fusil bat hartu bakoak eta seguruena sekula pentsa ez zutenak olako iskilu bat eskuetan hartzia espazan soldautzan. Eta horretarako prepazio urriko jentia, baina horreri aurre eitzeko prest dagozenak. Badakizelako aurre eitzen espadutzie, eurak amestutako edo pentsautako edo iraultza edo Euskadi askatua edo dana dalakua, goiti beretorriko dala eta galdiko dala. Ayer, alrededor de las 2:30 de la tarde, desfiló por la villa de Bilbao un batallón de mendigoizales afectos a las milicias vascas del Partido Nacionalista Vasco. Su paso por las calles de la estación y el Arenal fue presenciado por numeroso público que aplaudió con calor y vitoreó a Euskadi con entusiasmo, seducido por la marcialidad y disciplina que nuestros bravos gudaris demostraban. Estos nuevos combatientes, que se encuentran provistos de armamento completo, serán destinados a los frentes que señale el alto mando y han de luchar con el mayor ardor para arrojar definitivamente al faccioso de la parte del territorio. A ver, ¿no le hori? Baina gerra krudel eta injustuaren erdian, luzaroan iraunduen ereserkia sortu zen. Abesti hau, geurea egiteko, denok ikasi behar dugu. Ia ba, txistulari jo eta zuek abestu. Eusko gudariak gara, Euskadi askatzeko, gerturik daukagu odola, beralde moteko.
primero fuimos a Eibar, de Eibar subimos a Marquina y de Marquina al alto de Elgoibar y Echevarria, al monte Cierdamendi. Familia zuzen, da beste batzuk altzolaldetik ere bai, ara Zierdamendira gora, honen Naparrak ero, ara sartu ziren, guria sartu ziren Naparrak. Indarrak berreskuratzeko geldituta zeuden lekutik ez oso urrun, erabat ezberdinak ziren mundu bik topo egingo zuten. Gazteek, gainera zer zetorkien jakin gabe, euren adinari zegokien xalotasunaz begiratzen zuten etorkizunerantz. Gadian, 10 aldian, Josuen atia, eta zabaldu bendunien atia, danak apunten, da, 30 rekete zian, sargento batekin. Bete zan etxe guztixe soldauz, batzuk grupo bat reketien, beste grupo bat falangistak, da beste grupo bat militarrak. Bibe Espainia eta esate zuen, baina esaten dabenik ere ez. Eta zigero bihurtuta. Reketiak gure etxian. Autobus baten edo etorri zian Urkarekin arte edo, hortikan sartu zian hemen Bailaran, eta Zierdamendiraino iso zian. Importantzia dauka hor frontea gelditzea, edo geldiaraztea, zeren geldiarazi zuten, nola esateko, horrek errestu zulako urrengo egunetan, ja ordurako martxan zegoen autonomi prozesua gauzatzea Eusko Jaurlaritzaekin, eta horrek beste ondorio batzuk ekarri zituen, edo lagundu zituen beste ondorio batzuk gauzatzen. Esatako Euskal Armada osatzea eta PNV buru belarri errepublikanoekin batera gerran eta ardura politiko, lehenbiziko maila ardura politikoekin aritzea. Politiko eta militarrekin. Hor egin zanak ondorioak izan zituen. Eta ondorio nagusizia izan zen horraino heldu ziala frankistak. Eta hortik aurrera egiterik ez zutela izan, ondorengo 7 hilabete, apirilera arte. Denpora horretan, hastia eman zuen Eusko Jaurlaritza edo Euskadiko Jaurlaritza eratzeko, eta Eusko Jaurlaritzak denpora izan zuen bere politika burutzeko. Frontea hor gelditzea importantea izan zen, zeren horrek erreztuzun, esateko Euskadi autonomo bat benetako lurraltasun batekin eratzea. Gertau izan espalitz, gertau zana Zierdamendin eta inguruetan, seguruena frankistak helduko zean Bilbora, eta alperrek izango zen Madriden estatutu onartzia, Eusko Jaurlaritza eratuko bazan be, ez zuelako izango nun aginterik erakutsi, eta nun bere lan egin. Oso adierazgarria da Irujok esandakoa, esan zunean, Bilbo galduta gero, ja ez genuen erreferentziarik, ja ez ginen herrialde bat, estatu bat edo gobernu bat lurrarekin, baizik eta erbestean edo legetan bakarrik egon ziteken gobernua. Espadoiaz mendira, espadoiaz horreri aurre egitera, ez da zer eginik. Orduan, horrek adoretuta, jungo dira mendira, eta orduan lortutako armakin, eingo utzie aurre hortatozen guztiei. Eusko udarian gara,
Euskadi askatzeko. Gerturik daukagu lan bide emateko. Irrintzi bat entzun da, nik ondorean. Oazen gudari da nomik urriñan atzean. Irrintzi bat entzun da, nik ondorean. Zua. Kortako bentana txatxar batetik ikusten duena, zu eta garra. Beste izken duen guztien. Zukaldeko bentanetan, koltsoi zeuren ipinitxe. Bali pasau usteak. Osteak ormami zeuren, kortarako bi orma munduziak, bazarreken. Baina zukaldeko bentanan, koltsoiek. Oko koltsoiek ipinitxe. Da tia zabaltza genduen pixka eta pare-parean gauken zierra mendixea. Eta han egon zen, zua gustatzen dana. Tiro kasi zinien, etxe barrutik erten be, egon ginen 3 egun. Eske, bertan gauken etxien gainek aldien frentia, da pentsatzen zaben geure etxien zauela frentia. Bildurgarrizia, baina. Bizirik, errazau. Nire egin duena da errazau. Amamak errazatzen zaben da konduztau. Umi egin baina errazau egin duen. Nire egin duena eta. Denbora gutxian jende asko izen, ze hasiera batean hor etzegoen argi frentean nun zegoen ere. Etorri zena berria ziren Bilbotiken eta ez zakiten bestietan alde indezani. Deskontrola izugarria zan. Subimos al monte de madrugada, relevamos a un batallón o compañía, no sé lo que era, de la CNT, que no nos dieron instrucciones de cómo estaba aquello. La prueba es que no había ni trincheras ni nada de eso. Nos tumbamos todos y empezó el tiroteo. Gero denborarekin zehaztu egiten dira bakoitza ze posizioetan dagoen, lubakiak egiten dira eta babesteko frentea antolatzen da. Baina hasiera batean ez dago argi nor non dagoen. Orduan jendeak botatzen du alduen tokira eta momentu batzuetan batzuk esaten dute nahastu ere egiten direla jakin gabe nor den bere inguruan dagoena. Ez da, frankistak eta soldadu errepublikazaleak nahastu egiten dira eta benetan da oso hurbil egiten den gerra modu bat da. Hemendik entorri zian reketia gehien bat. Morkaiko niltzen bere nauzia. Baina eurek ere entzutean 17.000 fusil sartu ziela, usten dut asko pentsatzen zazo. Danok hil baino lehen hau gelditu gaitez. Ze hor mendibeltzeko gainien ere 7 rekete hil ziren. Bestaleko, baina alde bizitatik entzauzen baja onditxak. Tuvieron que morir también bastantes. Así como los otros tuvieron muchas bajas, que creíamos que no habíamos hecho. Porque yo recuerdo que veías una oveja, tirabas a la oveja y daba vueltas. Eran los moros que venían tapados con esto de ovejas. Eso es cierto.
Zierramendik ematen dago alde baten Elgoibar alderutz, baina etzian konturatu bestiak hemen bioin aldetikan atzetikan sartu ziala gau hortan itxuria. Eta orduan harrapatu zituzten alde bixetan. Cerca de mí cayeron 6 de Begoña, uno de ellos, Echevarría, me dijo, José Mari, vete un poco más allá. Con tal mala suerte para él me dio su vida y yo le di mi muerte. Inmediatamente una bala dundún en la frente le reventó la cabeza y las manos mías, esta mano de la mano izquierda, estaba llena de, tú entiendes mejor que yo, de la masa encefálica que duró días después. Inmediatamente de eso, pues yo estuve tirando tiros también y caí herido. Entró una bala por el hombro y salió cerca de la columna vertebral. Y al incorporarme me dieron otro balazo en el muslo. Garai Zabal eta Zubiaur konpainietako gudariek ez zuten egun batzuk pasa arte Urkaregin gertatutakoaren berri zehatzik izan. Ordurako Intxortan borrokan ari ziren. Izan ere, irailaren 25-ko batailaren ostean beste gudari batzuk ordezkatu zituzten eta agintariek beste leku estrategiko batera bidali zituzten, Elgetara. Tropa fasistak Bilbo mendean hartzeko helburuarekin iritsi ziren Deba ibaiaren arrora eta Elgoibartik Elgetaraino egin zuten eraso. Une horretan, Eusko gudarostea antolatu ahal izateko, fronteari eustea ezinbestekoa izan zen. Elgetako bataila ere oso gogorra izan zen, eta gudarien ausardiari eta konpromisoari esker, fasistei eustea lortu zen. Hori delata, hurrengo 7 hilabeteetan, 1927ko apirilera arte, frontea egonkor mantendu zen. Gertaera horien ondorioz, denbora tarte horretan autonomia estatutua onartu zen, eta Jose Antonio Agirrek, Gernikan, lehendakari kargua zin egin zuen. Gobernu eratu berriak, 36ko estatutuan jasotakoa abian jartzeko erakundeak sortu zituen. Lehen aginduetariko bat, Eusko gudarostearen sorrera izan zen. Ondoren, ertzantza, moneta, hainbat erakunde publiko eta Euskadi berri bat eraikitzeko ezinbestekoak ziren hainbat egitura sortu ziren. Gudariaien ausardiari zor diogu egun ezagutzen duguna. Haiei eta gerraren krudeltasunaren gainetik etorkizunari erreparatzeko gai izan ziren politikariei esker jaso dugu ondare gisa, egun ezagutzen dugun Euskadi. Gerra zibila, Euskaldunon nortasuna berreskuratzeko eta gure herriaren izaerari eusteko borrokan eten luze bat besterik etzen izan. Eman zuen ayuntamientotik etorri zen ordena bat, auzotarrak lurperatzeko ordena bat.
Urutzako mendixen bilero iru, eta behera hori beste bat ere bai, urutza ere bai, belartondaldien beste bat ere bai, Samuel Ostien beste bat, da belartate gunut beste bat han ere bai. Orduan, batzuek enterra zituen, beste batzuek, eta... Baina orduko egun askuen egon da zauzen. Nire tiok eta haitxe eta kuadriliak, kortako atxur bat egin, uste dute, da tatarrazien erute zitzuela, atzabailekura enterratzera. Ikusten dut uzei txarra zeukela. Da asko eta asko gainera, tirua hartu eta metro askuan joan da hiltzia. Bilo zituen lekuen, batek urrezko kate edar bat egin ziola, tio guriek, pene hitzele emaziola, kate eta guzti enterra zeula. Baina beste asko, nik usten dut, kanpuen geltzu ziela, ero gaizki enterrauta, edo txakurrak ibili ziela, zatik ikuste ziren, kadaberak biztan zeuden. Eska hainbeste enterrau zituen, ze bide munu zenun tapatzeiarek. Zenun tapatzeiarek. Lehenbizi etorri zen onara, galdezka, Jose Maria Ochoa Txintxetru. Bere 6 lagun ora hiltzian, goiko pagadian, etorri eta segituan, reketeak bertan zauden, eta hor hiltziran. Bera, 2 balazo hartu eta joan zen. Bilbaotik etorria ziran, eta besteak alde indak gero, igo zuten Zierramendiko pagadira. Nire aitari galdetu zion, eta nik enterra honituen, eta Michel lagun handiz egin ziren. Handik egun batzutera kurutze bat ekarri zuen Jose Maria Ochoak. Eta jarri zuen sartuta kurutze. Eta ondio gaur egun haintxe dago. Hau gertatu zen 1952an, Franco biziri zegoala. Goian bego, besterik ez zuen jartzen. Hildakoak goian bego. Laro eta bien eraman zituzten PNV-kuak 6 gorputz. Bilbora. Derioko enterratzaileak etorri ziren eta haiek eta zituzten 5 de julio de 1982 eraman zituzten. Sortu zen historiografian historiadore hasi batzuk, zeintzuk esaten zuten, frankismoa ez zela hainbesterako izan, frankismoa biguntzen nahi zutenak, eta benetan desoberaketa hauek agerian utzi dituzte, hilketa izugarriak izan zirela, eta hilketa horiek ez dago gauza evidenteagoa gorpuak hobi baten ikustea baino. Harrika botatutako gorpu horiek garbi erakusten dute, begibistan baitago, egindako heriotzak, sortaraziko tragediak eta dramak. Familia asko pairatu behar izan zituztenak eta isilia mantendu behar izan dutenak. Baina, gitxi kontatzen zen, Auzukoak gaixa jakitzen zuten, zein nun hil zuten eta bota zuten. Bertakoak isili pasatzen zuten. Beldurrak gure herriaren iragana sakon lurperatu zuen. Memoriaren ezkutuko hobi horietan, 11 istorio daude. Batzuk krudelak dira, beste batzuk amorrazioz beteta daude. Baina istorio gehienek adorea eta aurrera ateratzeko kemena dute ardaz.
Horiek lurpetik ateratzea ezinbestekoa izango da, gure herriak eta gure memoriak askatasunez arnasa har dezaten. Aitek ikusi zean, 26 urteko abadiek izan jua. Amulateiko kanpa baten zauzan soldau mordu, prepauta aula itzeko. Eta berak esan ziuela, apunta ondo, zuek ez dauke zuek kulparik. Zuei haindu dizunak dauke kulpia. Eta zuek apunta ondo, neri. Apunta ondo, baina ni Larrozkainera begire jarriko not. Hola, Larrozkaineko Elixara begire jarriko salabera, eta bestiek atzetik hil zaben. Jendeak gero asko sufritu zaban ez bakarrekan gerra garaixen, baizik eta gerra eta gero ere egon zan garai bat oso zapalkuntza handia egon zana. Ez, horraz marxistas eran. Eta hori ez da bakarrikan hemen geldetxu, Hori Nafarroan ere golpia eman zabenien, altarian iotzen zuten pulpitura eta apaisak esaten zuten, Navarros, coged las armas y matar a todos los rojos. Nire izena Imalgol da. Gero, baina gerrean gero Manuel, da, espainola ipen izan biazan. Euskara ezin zen izan, joder. Bueno, baizu eberesterak, zera, zigorra. Zor dautzegu guztiei. Belaunaldi hori, oso txarto pasau eban, asko hilda, beste batzuk atzerriratuak, beste asko gero be errepresialatuak, bizitza aurrera ataratzeko oztopo guztiek ipinten alegin duzan erregimena, eta, zor dautzegu, ze azkenean oroimena eta euren gogoa, belaunaldi naiz eta diktadura baten egoan etxean transmititu egin eben. Eta gero diktadura amaitu zanean hori guztia barriro lurrazpitik atarazan. Gero eta ikutuago egoten naiz desobiraketan. Zergatik, konturatzen zeralako, benetan hor drama izugarriak izan direla, familia horiek pairatu behar izan dituztela sekulako egoerak, eta benetan oso ukigarria izaten da, oso. Comprendemos que es un momento especialmente y particularmente importante para algunas de las familias, porque ven que es la primera vez en 70 y tantos años que alguien hace algo. Izilean 70 urtetan, eta oain momentua izan da, beraiek bizitako guzti hori atera alizateko. Que le maten a un hijo, a una persona, o que, no sé, una situación grave, tú ves el cuerpo y está ahí, pero cuando sufres una pérdida y no aparece el cuerpo, a mí me parece verdaderamente tristísimo. No tienes algo a quien mirar, a quien rezar, a quien ver por última vez. Nosotros vivíamos con Amama, entonces ella siempre estaba qué ha pasado con su hijo, con Eusebio. Una alegría intensa. Saber dónde estaba y todo eso, indescriptible. En la familia siempre se ha hablado de esto, de lo que pasó, de dónde estaría, de si realmente se había fallecido, si no había fallecido, pues claro, testimonios de la época quedan bastante pocos. Nela umaten gizona gaurre ondino ez dakixe, nun hiltzan da zela hiltzan. Gogorra, gizon gaztie. Gehatu zako zan lau seme alaba, amari, eta gizona arrastoi bez, ezaban hartu gehiago. Higo zan da, akabo, enterrako zaben da, zein daneko arrastoik edez.
Hay familiares que buscan restos en determinados lugares y no coinciden, por tanto, esos restos no son de sus familias, y aparecen, por el contrario, restos que no tienen familiares con los cuales contrastar. Así que esos quedan sin identificar. Cada vez que identificamos a alguien, para ser exactos, para nosotros es como una alegría. Es decir, cuando se llega al laboratorio y se ven los resultados, se dice, se ha identificado otro más. Lo más importante es lo que te relatan, la vivencia de ese familiar, lo que siente y lo que expresa. Es más, todo este tema que nosotros engarzamos en el ámbito de la memoria histórica es vigente en la actualidad y por lo tanto no es una historia del pasado. Porque hay personas que reivindican, que exigen, que piden, que solicitan hoy. Es un hecho del hoy. Yo todo lo que he hecho lo hago por ellos, de verdad, porque solamente pensar en mi abuelo y en mi madre, que les había oído, sobre todo en mi abuelo, cuando hablaba de aquel hijo, con qué pena decía, el pobre que se marchó y nunca más supieron nada, hasta que, claro, les dijeron que había muerto. Nuestro trabajo consiste en devolverlos a su casa, realmente. Es decir, estos restos que están ahí, que no se sabe quiénes son, no vuelven a su lugar. Y en el momento en que nosotros hacemos este tipo de análisis, consideramos que lejos de perturbar su descanso, lo que estamos haciendo es darles el descanso, es decir, retornar a su familia. Esto consolida los valores democráticos. Esto ensancha el discurso de los derechos humanos. Esto refuerza los valores cívicos. A partir de ahí podemos hacer trascendental todo lo que estamos haciendo, que como digo es muy simbólico, pero aunque solo sea por esas tres primeras cuestiones, lo que se está haciendo es algo totalmente necesario. No hacerlo revelaría un déficit democrático, una ausencia de discurso en materia de derechos humanos o una pobreza también en lo que son los valores cívicos. Neuretzako hau sendi bilaketa bezala hasi izan, baina gero beste gauza batzuk aurkitu nebazan. Burruka honen garrantzia hain zuzen be, 200 gudari honi esker, hemen gelditu egin zan frankisten erasoa. Horrek zer emon euskun denporea autonomia estatutoa urriaren batean lortzeko, eta gero lehendakari bat egiteko Agirrek Gernikan handik astebetera bere zina egin eban. Euren aleginagaitik izan espalitz, guretzako hain garrantzitsuak diran ikurrak, emblemak, Eusko Jaurlaritza eta ez ziran egongo. Eta horrek, beste funtza bat egin dauzku eta balio berezi bat emon dautzo Euskaldunen kondairari.